kolaborazioa dugu Pablo Lasa instruktorearekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri. Berdin. Zer moduz hasi egin zenuen urtea, ez dakit urtarrilean hemen izan zinen edo ez dut gogoratzen. Urtarrilean ez, irailean egin izango zen, kurso hasiera. Bai, eta ikasturtea ongi. Oso ondo? Bai, oso ondo, oso ondo. Ez da jende asko apuntatu, zakit, krisia dela eta edo nola gauden edo ez da ere, baina taldea politak eta jende interesgarria lan politak egiten ari die, bai, gustora, gustora. Talde bat dena osatu zen eta gainezka eta oso lan politak egoten ari die. Jendea, bakizu hemen mindfulnessekin sufrimendu puikin bat dagoenean jendeak lan egiten du. Ez dugunean sufritzen dirudien ez geha buitzen. Eta sufrimendu pixka batekin etorri zen eta, bueno, oso ondo, gustora, gustora. Ansietatea batez ere, ansietatearekin. Talde guztiak ezberdina dira, baina nontan ansietatearekin desente hurbildu dira, ez? Bai, behar bat dagoenean, ez azkenean? Beharra dagoenean, bai, beharra dagoenean. Baina, hala ere, beti diozu hau bizimoduan, bueno, horrela bizi behar den bizimodu bat dela azkenean mindfulnessa, ez? Bai, alaxe dago gertatzen da, ez? Hemen jendeak kursoak egiten ditu eta kursua bukatzen denean eta esaten du, eta orain zer? Orain zer, egunerokotasunean hau barneratu. Hala da. Horregatik gero egiten interesgarri da kursoa bukatu eta gero hasi naiz iaz egin dituen erretiroak egiten. Egun bateko erretiroa edo asteburuko erretiroa. Eta lehenko asteburuan eduki genuen, ditu. Duela 2 asteburu eduki genuen erretiro bat, asteburukoa oso ondo. Horre, ote izan konbento batean, egon ginen. Bai, esan zenuen, antolatzen duzun bigarrena, ez? Ja, hirugarrena. Hirugarrena, bale. Baina, bai, esan zenuen, etorri zinen azkenengo aldian, bazen ukazura pentsatuta beste bat. Bai. Eta ongi. Oso ondo. Benetan oso sakona gainera nola sartu gaitezke 2 egunetan, zeren da azkenean ostiral arratsaldetik igande goize bazkalduta gero arte, nola sartu gaitezke hain sakon, eta oso interesgarria janaria, oso, benetan, oso pozik nago horrekin. Zeren badaude retiro asko nunzuke, nik retiro askotan egon naiz ez, eta zu zaude eta ordu desente ematen dituzu eserita, lanean eta gero, deskanso eta jotentzea bazkaltzea, paseo bat ezagik zer, baina batu egiten dutena, eta bazkaria kostiente egiten dugu. Gaina, bazkariarekin denako arazo ditugu, dena jaten dugu automatikoki toda letxe jaten dugu, ez? Eta oso polita da ikustea jendean, nola, klaro, guztien artean azkenean ikusi egiten gara, ez gara taldean gaude, eta azten gara bazkaltzen, eta ez da batek dijo ala dena pixkanaka begiratzen gara, hor zaude, eta moteltzen da erritmoa, eta, gustoa saboratzen da, oso. Bai, hemen egotearen garrantzia, ez? Bai, hemen egotea. Hemen egoteak ez du esan nahi motel egin behar dituzun gauza, hain azkargoaz eta nola ez dakigu hemen egoten, moteltzen ditugu gauzak, abiaduran diot, eta orduan, denbora ematen dizu sentitzeko gertatzen ari dana, ez? Eta baita ere erabiltzen dugu, normalean nik parekatzen dute, parekatu ez, bat eta beste egiten dute eserita, ibiltzen, meditazioak. Orduan, ibiltzen ere oso motel egiten dugu. Eta, klaro, pixkanaka hor gaude talde bat monjak esaten ziguten. Ai, ama, zein biri, ze espiritualak zareten, esaten ziguten monjak. Oteizako monjak gaztenak, klaro, urte ju, Eta, dena, ambiente guztia, giro guztia, moteltzen dijo, eta polita da, oso polita da. Gainera hor, isiltasunean lan egiten dugu. Eta ez bakarrik isiltasuna, ahozko isiltasuna, baizik eta gestuala ere bai. Osea, ez zaude inori, hartu pasa hemen, eman, bakarri zaude, baina taldean zaude. Hori polita da ere, ez zaude bakarrik, taldean. Naiz da bakarrik egun denbora guztian. Eta jende berria zegoen. Bai, jende berria eta errepikatzen ere, eta errepikatzen dutenek ja, klaro, egiten duzu egun bateko erretiro bat, eta 8 ordu dira, eta esaten duzu, halko dut ezakizu, eta sufritzen duzu pixka bat ezan, egin dut, gero, asteburu egiten duzu, eta esaten duzu, ize izango da, lola, asteburu oso bat, izein gabe horta, izein hortan ibiliko gehan, Eta, klaro, erreto bada, ez? Eta bazeuden batzuk ja asteburukoa egina zutenak, eta ja zen duzen, ja ez dago retorik, ez? Ja beste fase batean zartzen gara, ez? Oso ondo, bai. Eta berriak ongi egokitzen dira?
Bai, bueno, erretiro batean esan behar da, sufritzen da, Osea, lanako parte bada sufritzea. Osea, sufritzen da, burua sufritzen du. Zeren, klar, zuzoaz erretiro batea, asteburu batean, lehenengo aldiz, eta esatezu larun batean, ezin dut. Klar, igandean ja bukatzen doa eta ikusten zoa eta hunditzen zoaz, ez, dios. Eta bigarrenean zoaz, eta ezin dut hori ja ez dago, eta ze aldatu da, ez da, gauzaldirik aldatu, zure buruak esaten duela ezin dudala, ez? Mindfulnessan eta meditazioan azkenean gure barnearekin topatzen geha. Eta zure buruak ezin izaten dudanean, ezin dut, da zure burua. Eta, klaro, horre hurbiltzen zea, ez? Topatzen zea zure buruak esaten ezin dut. Gainditzen duzunean konturatzen zea, bai, alnuen, bai. Baina ez da mentala. Zeren, bigarren aldian zoazenean konturatzen zea ja ezin dut hori ez dara agertzen indar horrekin. Agertzen da momentu batzutan, baina ez dauke indar hori. Orduan, hor, esan nahi du, ikusten duzu nola zure buruak gobernatzen gaitu gora eta bera egunerokotasunean. Zaila da azkenean, ez? Pentsamenduak gora agertzen dira bat-batean, nola kontrolatzen da hori? Hemen gertatzen dena da lehenengo gauza. Pentsamenduak daude, beti daude. Eta bigarren gauza. Nola identifikatzen gara beraiekin. Osea, zuk etorri daiteke pentsamendu bat eta esan, txotxoloa zara, oi, txotxoloa naiz, eta jazta, arruinau, txotxolo bat nahi, txotxolo bat zara, eta hartzen da, eta sartu eta atera egin da. Pentsamenduak agertu eta desagertu egin dira. Honekin batek konturatu behar da honetaz. Buruak egiten duen joku hau. Buruak joku hau egiten du. Buruari gustatzen zaio pentsamenduak sortzea. Eta ez dira ez onak, ez txarrak, ez dira ez egiak, ez gezurrak, dira pentsamenduak. Azkuria duzu, azkuria da, ez da ezerrez, azkuria da. Zer gertatzen da, pentsamendua agertzen da, eta zuk sinistu egiten duzu zure pentsamendua. Eta hor sufrimendua agertzen da. Hori da asuntoa, hor joko horrekin gaude. Denbora guztian joko horrekin. Darama guztitza osoan horrela pentsatzen, eta honek buelta matea ez da gaur zu. Bai. Guk egiten duguna da, azkenean, esegitzen zea eta zurekin elkartzen zea. Zurekin, zure gorputzakin, zure bihotzakin eta zure pentsamendukin. Esango dizut, arrexena da, lehenengo gauza da, gorputzarekin tratatu. Zeren, gorputza azkenean da urduri nau, azkuria daukat, mina daukat, ez daukat, bueno. Zu eta hor dago. Bihotzakin topatzea zaiagoa daia. Zer hor daude emozioak eta hor dago, moitzen dizkizun gauza, ze identifikazioa dauzezun gauzakin, ez bizitzako gauzakin. Eta ja burua zaiena, klar, zer burua sinistuten dugu, buruak esaten duen guztia. Orduan, joko hortan egoten gara orduak eta orduak lasaitzeko eta bizitzeko, hobeto bizitzeko. Horren dela orduan 2 aste erretiroan izan zineten, eta badaude, gehiago izango dira aurten ikasturtean edo? Bai, bueno, printzipioz ja aurten ja iaz hasi nintzen, baina bukaeran hasi nintzen, baina aurten taldeak bukatzen ditudanean ja egun bateko retiro bat egiten dugu, retiro urbano ditzen dira. Eta 30ean izango da, hurrengo hilabeteko 30ean izango da. Osea, hori olako 3-5 urtean ingotut, segun zenbat taldeko momentuak egiten ditudan, ez? Eta bestea da, urtean gutxienez 2 erretiro asteburukoak ingo ditut. Lehenengoa egin dut, eta ekainako da bigarrena. Itxitak daude taldeko jendearentzat edo? Ez, irikia dago, bai. Bai, irikin ditut, argi eta garbi. Taldeko jendeari eta kurso daudenari prezio merkeago jartzen diet, ez? Eta kanpoko jendea, mion ez dut asko kobratzen, merkea dira. Dagoenarekin, ez merkea dira. Interesa gehiago daukat jendeak egitea. Jendea ez dago ditute retiro bat egitea, beldurra dio, ez dakiz zer den, ematen du retiro bat, ezin duzu, jende guztiak ezin duzu hitz egin, hori da gehien preokupatzenean, eta hori da azkenean ikusten duzu ze pakea, ez hitz egitea. Ez besteari, nola esaten da, justifikatzea zure egoera, zure izaera, ez justifikatzen ibiltzea, zaude zure kabuz, lasai. Bai, batzutan ematen du, konpromesuagatik hitz egiten dugula. Batzuetan ez, ia denbora guztian. Bai konpromisoa bestearekiko eta bai gure buruakiko, zen beste gauza barakuk hitz egiten dugunean gure burua defendatzen. Hori dela, 180 edo, gure burua defendatu, ez? Edo zeinek, esaten duta, horrek zureken ikusi di balima dauke zure, zerbait esan behar dezu zure burua ondo ateratzeko asunto horretatik, ez? Eta hola, bizitza osoan. Orduan, retiro batean konturatzen zea,
ja, zurekin bakarrik zaude. Ja, besteekin, minon taldean zaude. Hoi bai, taldean zaude. Zeren, klaro, zu bakarrik erretiro, nik retirok bakarrik egiten ditut, Baina zu bakarrik erretiro batean egotea, esan nahi du zurekin zaudela, eta orduan igual ere, kanpoko beldurra sartzen zaizu. Hau da, nik hemen munduan bakarrik eserita zeitzen dut, ez? Claro, nik hori egiten dut zein, bueno, ja, urteak dara matasunta honetan, ez? Baina jendea, erretiro batean, nik bakarrik nerekin bai, hor ditut beste 5, 10, 15, 20, hor ditut, ni ez dela igual. Eta orduan, denak babestu iten gara batean, ez? Babestu. Gaina normalean, erretirotan gertatzen da, ez pentsatzen duzula, jode, horiek bitu, zu zaude igual, ezin du eserita, nahin boitu, eta gizerta, besteak ikuste dituzu eta joiek ze ondo bai diren, Dena, kieto parau, da denak daude igual. Pentsatzen duzu besteak zer pentsatuko duen da, denak igual daude. Hola da bizitza hola da. Orduan, erretiroak eta bal daude berrikuntza gehiago aurten? Ikasturteari dagokionez edo etorkizunari begira, ja ez dakit datorren ikasturtean pentsatzen egongo zaren edo ez? Bueno, ari naiz pixkanaka serioski jartzen Interneten, online asuntoa, bai. Ari naiz sartzen online asuntoan, bai. Bai, bueno, hori martxan, pixkanaka, bueno, estresnak eta erosten, ja kursoak eta taldeak bideo bitartez ere presentatzen ditut, WhatsAppen bidaltzeko eta gauza hauetan. Bai, eta badago gauza bat asko interesatzen nagoena etorkizuneako eta honekin. Gaude momentu batean gizartean dena estimulo asko ditugu eta gauza asko gertatzen dira eta imagenak eta gauza guzti hauek, ez? Baina badagor gaude saltzen gezurrezko gauza bat azkenean, ez? Gaude saltzen bitu honek onurak, bitu hau egiten badi badezu, eta Facebooken eta interneten gauza asko, olako gauza asko. Eta ez zait iruditzen ona denik. Ez zait iruditzen, egia esan behar da, hemen lan egin behar da eta lan bakoitzakin behar du berarekin eta sufritzen da ere. Eta hau gogorra da, eta ohiturak aldatu behar dira, eta ez da, etorri honea eta bizitza aldatuko zaizu, gezurra. Gainera, konturatzen ari naiz, badaudela sistema asko, jende asko eta lanian esaten, bitu, eske trukoa hau da, trukoa da bakoitzak bere burua horrekatzea, bere burua eta bere gorputza. Eta naiz da, idei on batenkin momentu batean eta esaten duzu kurso batean joten zea, ateratzen zea, bitu, ikasi dut, ez dakit, harremanak, ez? Egon naiz bikotearekin harreman gauza batean eta hortik aste batea zaude, igual, lortzen, zere, hemendik sartu eta atera egiten da, osea. Nago preokupatuta dena egiten dugula buruari begira, kognitiboki. Legea hau da egia, hau da gezurra. Eta nik hori uste dute interneten bitartez gauza horiek esan behar direla. Esan behar dira eta landu behar direla. Hemen dagoen gauza bakarra da zuk bakoitza egunero bere errespetatu eta lanai. Osea, ez dago ez da, hemen txolakeri asko esaten dire. Ez naiz txolakerien kontra edo sartuko, ez naiz zola, baitu hauek eta hauek, ez, baina behintzat gutxienez izan behitu. Guke behen, ostras, hau horra da, hemen zuke ardura hartzea, zure bizitzaren ardura, hemen bizitzaren ardura da, asuntoa. Bizitzaren ardura egotea, ez bitu, 2 más 2, 4 eta konpondu nahu, baitarari. Ardura hartu eta matematika ikasi. Bai, barne lanketa dela eta ez duzuna zuke egiten, ez? Bai, hau da. Ongi, baina orduan dena prestatzen internetera saltu Bai, hasi nahi sartzen, esaten dizut, ja taldeak eta kursoak eta ja interneten bidez plazaratzen ditut, pagina wepak eta gauza guztiak ondo jarri martxan eta kanal bat, YouTube kanal bat, YouTube kanal bat sortzea, horrek ez suposatuko du 15 egun behin edo material batera matea, ez? Eta material horietan, alde batetik, pentsa izan daiteke, jendeari interesatzen zaio, bian, ze ariketa egite dituzu, eta zer, hemen egite ditugu 3 minutukoak, bian gauza batzuk sakonagoak eta landuagoak eginez. Eta beste gauza batzuk, humorea ere sartu nahi dut, zeren hemen humore asko agertzen da, ez? Eta gero, entrevistak eta jendeari, jendeari, nola egin entrevistak eta atera, ez? Eseritzen da jendeari, urte asko daraman jendea eserita, ez? Urte asko. Badago
alde batetik mitifikazio bat ere budismoarekin eta haitu jaintxu hori dagoela eta ez dakit eta laranjaz dator eta hori alde batetik ez. Eta hor ere gauz asko bereiztu behar dira ez, ismo asko, erlegioa den, ez den, zertan, eta gauz horiek gustatuko litzaidake pixkanaka aztertzea ez, aztertzea. Baina bai daudela eredugarriak dauden hori adituak edo zuk irakurtzen dituzu beste batzuen lanak edo hausnarketak. Bai, baina ez da erresa, ez da erresa zeren zu pentsa, berez mindfulnessa jaio da alde batetik psikologia, zientzia mundua, gu, eta beste alde batetik ekialdetik datorrena ez. Eta, klaro, ekialdetik daude oso demagun oso buru belarri edo zeuden, zeren, klaro, zen bagalditzen diaian, ez dakigu, eta nire mundua aldatzen ari da, oso sartuta bere budismo, bere ismo, bere tradizioak ez dakiz zer. Eta zientifikoak daude, bueno, a ber, ostras, behin zekarri digute zer den ez dakiz zer, neurozientzia bestea, psikoloak eta orduan, hor, ustartzea bi horiek eta zein dan bidea jakitea, ez da batere arresa, ez da batere arresa. Ikusi behar da bakoitzak nun hitz egiten da eta nondik eta ze preokupatzen dion. Eta, bueno, horribili, ez. Mindfulnessa da, jaiotzen da, sufrimendua erabatean, lantzeko eta estresa, ansietatea, depresio eta gauza lantzeko. Baina, klaro, gero, meditazioa eta garatzea eta bakoitzaren gauza izatea hori, ja, mindfulness mion gehiago da. Ez da bakarrik mindfulness, horregatik esatzen mindfulness da bizitzeko zerbait, erabat edo estrategia bat, ez. Orduan, hor, zein dan bidea topatzea eta beti erdikoa da, klaro. Hori biltzen. Ongi. Orduan, ekainera arte ikasturte hasi egin duzu edo segileko berria ez? Ongi doala aipatu egin duzu ere, ilusioarekin eta etorkizunari begira, ekainean orduan beste erretiro bat antolatuko da. Asteburukoa, baina martxoan bukaeran ukiko dugu eguneko retiroa, eta ekainan agian ere eguneko retiroa ukiko dugu, osea, guandikan beste 3 retiroa daude. Asteburukoa bai, eta ingo dugu, baina iaz bezala ingo dugu, Arizkulen ingo dugu. Arizkulen da horre herri bat, berritu den herri bat, jende, bizitzeko eta bihotzako jende askorekin, hor gogor bizitzen da hor, gogor, han bizi behar da, han goian bizi behar da ez. Baina leku polita da, oso ez dago errepiderik, ez dago tabernarik, ez dago ezerrez, eta han egoten gara, ez? Eta han ingo dugu, bai, han ingo dugu. Zagit, ikasturte honetan zehar nabarmendu beharreko zerbait aipatu ez dena, noizbait hitz egin duzu mitin edo kongreso bezalako zerbait, ospatzen direla, edo ospatu direla ez? Bueno, bai, behitu, badago kongresu bat oso interesgarria, klaro, ez da adituentzat da, eta da Madriden psikologia munduan katedratiko guztiak egongo dira, eta uztartzen ari dira edo batzen ari dira budismo tradizioak dakarrena eta gaur egungo psikologia, ez? Eta, gauza interesgarriak egiten ari dira hor, ez? Jakiteko, hau da, bai Budak eta bai hortik datorkikun bere psikologia pentsamendua zer da gizakia, burua eta gorputza eta nola funtzionatzen duen, eta gaur egungo bai psikologiak eta neurozientziak garatu dituen eta aztertu dituen gauzak nola batekin, eta oso interesgarria da, gertatzen ari da. Bai, badago Madriden itxia izango da hori, itxia izango die para los goiko unibertsitateak planteatzen du. Gauza asko mundu honetan unibertsitatea egiten ari da. Batez ere Madriden, Valentzian, Bartzelonan eta Zaragozan. Zaragozan mugimendu handia dago honekin. Duela iaz, Kabazin egon zen Bartzelonan, Zaragozan, ez? Bai, eta gero beste aldetik ze gertatzen ari da, zegoen gauza interesgarri bat, zegoela meditazio y zientzia ere bide horretatik, baina hau ez dijo aurrea, ze kuriosoa da, ez dijo aurrea oso berezia zen, baina no es vendible,
publicitariamente. Ulertzen, orduan, 3 urte eta gero, 4 urte eta gero, bueno, pikuta junda, ez? Pikuta junda. Azkenean, behitu, Zaragozakoek adibidez, unibertsitatekoek, nahiago dute, hau ez zeuden meditazio lizentzia barruan, nahiago dute kabazin ekarri, eta horrek, telebistetan eta irratitan eta leku guzitan agertzen da, egunkaritan, beste gauza bat igual egitea baino ez, hola bea ez. Bai, hori ere gertatzen dena ere, telebistetan agian saio arrakastatxoak, baina gero ikusleak ez baldin badituzte eta askotan ez da kalidadea baizik eta ez, bai, horrela gertatzen da. Entzulego gehiago jasotzeko erak edo tresnak, eta orduan hortikan balin badijo, ondo, eta ez balin badijo hortikan, ekarri dezakezu duela adibidez Donostin egon zan duela hilabete bat, oso tipo berezi bat, bera, pentsa, tipo bat, mindfulness praktikatzen du, meditatzailu urte askotakoa, izan da monje isabelino, ez dakizen bat urte, monasterio batean, osea, ezagutzen du tradizioa kristaua, tradizioa, eta txarla bat ematen egon zan, ez? Eta, bueno, lau juntzien, ez da famatua, ez da dakizer, ez dijo laranjaz, baina tipo bat oso jantzia jakiteko tradizioak eta gaur egungo zientziak eta nola biltzen, ez? Oso jantzia, bueno, hola da. Ariketatxoak ekarri dituzu. Bai, ekarri ditut, bai. Horrekin utziko zaituztegu. Bale, Kaixo guztiei mindfulness, hementxe gaude, mindfulness beti bezala, ariketatxo batzuk edo gauza batzuk zuei etxera eramaten. Eta honetan nahi dut kontzeptu batzutaz hitz egin, eta lehenengo hau izango da onarpena, oso interesgarria, onarpena. Zer esan nahi du onarpena? Onartu? Eta onartu ez da begiratu behar, batek minero zerbait egin dizuta, onartu behar duzu, ez da berriro jarrire burua edo jarri aurpegia esaten den bezala, igual izan daitekela, baina ez da kontzeptu hau. Onartzea da, errealitatean gertatzen ari dena, onartzea. Euria egiten bali badu, euria egiten du. Gizakiok ezakidu zer daukeun, baina batzutan euria egiten du, eta ez, bai, xirimilia da, ez da, geldituko du ez, bai, ez, euria egiten du. Hau oso interesgarria da jakiteko zerbait gertatzen zaigunean, errealitatea begi irikiekin ikusi behar da. Eta begi irikiekin ikustea da onartzea gertatzen ari dena, eta ez sufritzeko gehiago. Adibide bat jarriko izuet. Bikotea, adibidez nire bikotea. Ez dauket bikoterik, baina berdin da. Izan ditut denak bezala. Zu bikotea, eta bikoteak esaten dizu egun batean, aizu, Pablo, utzi egin nahi dut, ni gustorago nago, libre edo, berdin da, edo zen gauza, utzi egin nahi dut, eta zuk, utzi egin nahi duzula, ez zergaitik, eta ez gustorago nago, eta ez bai, utzi egin, baina igual, eta azten zea pentsatzen, agian utzi egin nahi ez, nahi du pixka bat relajatu edo, deskanso bat hartu nahi du. Minon, igual, hau ez nuen ondo egin, eta hau bai, igual, deitzen balin badiot, eta ez duzu onartzen utzi egin nahi zaitu dela. Eta borrokan hasten zea, eta azkenean depresioan sartzeko. Zeren, ez duzu sinisten nahizu, onartu zazu, utzi egin zaitu. Eta onarpena erabiltzen balin badugu bizitzan leku askotan, norbaitek ez esaten duzunean ez da, ez, bai, baina igual esan nahi zenun ez, esan du ez, o esan du bai. Onartzeak garbiago ikusten dugu realitatea. Claro, onartzeko begiak iku behar dira, irikita jakitzen, ui, hau gertatzen ari da, hau gertatzen ari da. Eta meditatzeko era bada ere. Onda izan...